Gaurko ekitaldia asko gustatu zait, ondo egon da. Irakatsi dozta gu nola egin behar dugun horrako gauzak nola konpondu edo nola egin behar genuke. Gaurko ekitaldia guztia eta asko, istripuen ondorioak eta gauzak aldiesena gertatu aukitzeko kontuen eta ondo. Eta mi egon da oso ondo eta hori gauzak ondo. Batar hori oso barregarri iruditu zait, interaktuar con él oso ondo, zegoen. App hori galderak egiten zituen, ikusi dugun gauzetaz eta guk responditu behar ginen. Esan duena atzera dena pantailan neskatuak bere ama esnatzen diola eta esaten duke bere anaia hildera. Esan dagoena laitxek bere amak itxura egon zala ondo, baina mentalki ezain ondo, zehaitik errua izango zuen, baina zehaitik bere umea ezin du berrio ibili da. Nire isekori bebai gertatu zitzaion bere nobioa zegoen motorrarekin eta bera ez zeuken kaskue, bere nobio bai, baina nire iseko ez. Eta zeukan 15 eta 16 uste eta hil zen. Gaurko ekitaldia oso interesgarria iruditu zait. Pasadan urtean ere bai egon ginen ekitaldi honetan, baina urte honetan gauza gehiago ikasi dut. Karreteran ezin duzu egon mozkortuta edo gidatzen mozkortuta. Droga, alkohola eta gidatzea ez doazdanak batera, eta aukin behar da kontuz norega zoiesen eta zelan zoiesen. Kontuz eukiteko, hobeto dela ama edo aita bronka botatxie zu akzidente bat eukiten baino.